La recordáis aquí en Quecholingüe y en otros sitios seguro. Hay otra gente con la que hemos estado tiempo detrás de ella para estar con nosotros, como por ejemplo Amparo Tusón, que en ocasiones le hemos llamado y no ha podido venir, y luego otras personas que conocemos de distintas referencias y que nos parecía de verdad que podían hacerlo muy bien. Yo creo que ya no tengo nada más que decir, sí quiero pasar la palabra a Koldo Iturbe, que es el concejal de Cultura del Ayuntamiento de Getxo, que va a daros la bienvenida al municipio, y a Pedro Ochoa, que es el viceconsejero de Educación, a los que agradecemos muchísimo estar con nosotros esta mañana. Bai, eskerrik asko, Maite, egunon guztioi, lehengo eta behin egunon zelburu ordeari eta gero berritzeguneko ordezkariari, eta zui guztioi. Eskerrik asko etortzeagaitik eta ongi etorria motea alkateren Imanol Landaren izenean eta Getxoko udalaren partetik. Gure herrian zaudete batzu bertoko azarie, baina beste asko ez, eta gonbiatzen zaituzte gaurko egunean eta dagoen eguraldiarekin, ba, gure herria ere denborari badaukazue gure herriaren paisaiagaitik eta disfrutatzera. Berritzigunegaz urtea dira batez ere nire saietik, euskara saietik, lana alkarrekin egiten dugula, eta beraz alkar ezagutzen dugu banaiko, ez? Hor badaukazue zuen egitarauetan hainbat ekimen guk ere euskara saietik eta euskara bizi berritzeko planaren ildotik landu egin dugu zenak eta landu egingo dugu zenak, eta guzti horietan berritzegunea berak parte hartu egin dau, eta gugaz behar egiten dauen ikaski batak herriko ikastetxetako dinamizatzaileak eta ordezkariak bertan daudelari. Ni oso ausartia izango nintzateke olako gai batzuen inguruan berba egiteko, bakarrik gauzatxo bat esan gure dut, eta horre berba eta berba egitaren inguruan hitz egiten dugunean politikoen ikuspegitik bakarrik dago gauza bat esateko. Guri asko gelditzen jakula, guri politikoei ikasteko eta gitzi erakusteko. Beraz, hori da esan gure dutzutena, apur bat erderaz azalduko esan dagoa. Daros la bienvenida al municipio de Getxo en nombre del alcalde de Imanol Landa y del pueblo de Getxo. Algunos sois de Getxo, pero otros creo que no. Invitaros, si tenéis tiempo, a disfrutar del municipio, porque además con esta temperatura y este clima estáis en el mejor sitio, que es en la parte de la playa y en Igereche. Y por otra parte, deciros que con el Berritzegunea pues tenemos ya hace años relación, sobre todo desde el servicio de euskera, del que también depende de mi área, que llevamos trabajando con ellos y con un grupo de trabajo llamado ICASGEI, en todo lo relacionado a las horas extraescolares y a todo lo que significa dentro de la planificación educativa del municipio. Y también ahora hemos renovado el plan de uso y revitalización del euskera del municipio y hemos contado con ellos. Sería muy osado por mi parte hablar de lo que hoy vais a tratar aquí, porque creo que no, pero sí deciros que como político, más que a enseñar o a decir cuál es nuestra experiencia, yo creo que tenemos que venir a aprender a la hora de lo que aquí se explica, ¿no? Que es hablar y aprender a hablar. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Koldo. Pedro, adiós. Egunon, Koldo, egunon, Maite, egunon denoi, eta lehenengo eta behin eskerrak, Maite, gomitagatik parte hartzeko, ekitaldi honetan parte hartzeko gomitaren gatik. Aurtengo ikasturtean ere, beti bezala, Getxolingoae jardunaldiek batzen gaituzte. Horretik, beste hainbat jardunaldi izan ditugu, eta hauze da 8. Gai jakin baten gainean, irakasleok hausnartzea eta eztabaidatzea da jardunaldien zerea. Beti ere, lanarekin loturi dagoen gai baten gainean. Lanarekin lotuta ez ezik, hizkuntza ardatz hartzen duen gaiak aukeratzen dituzue beti. Aurtengoan, auskotasuna landuko duzue. Auskotasunak gure gizartean duen garrantzi kontutan hartuta,
ikastetxeetan zer egin dezakegun aztertzea ezinbestekoa ikusi duzue. Izan ere, ikastetxeak gizarte barruan zeregin garrantzitsua betetzen du, etorkizuneko gizakiak esten dituelako. Horregatik, garaiz eta zuzen gizartearen eskaerei erantzun nahi die. Ikuspegi desberdinatik begiratuta ahoskotasunaren alderdi nagusietan sakonduko duzue. Gela barruko jarduna, gelaz kanpokoa, ikaten zeregina, komunikazioa egunereko bizitzan. Jardunaldi hauetan, egun hauetan, lortu nahi ditugun helburuen artean, honako hauesek nabarmenduko edo azpimarratuko nituzke. Batetik, etapa guztietako irakaslei gai honen inguruko aholkularitza ematea. Bestetik, ahoskoaren lanketa sustatzea ikasgeletan zein ikasgelaz kanpo. Urrena, teknologia berriek hizkuntza lantzeko duten zeregina ezagutzea. Eta azkenik, jardunaldiok gogo eta gune izatea eta horri eskerrak ikastetxeetan gogo eta sustatzeko aitzakia izatea. Gogo eta gune izatea da helburu bat. Efectivamente, etapa berri bat hasi dugu aurten. Aurreko urteotan abian jarritako lehentasun ildoekin jarraitu eta sakontzeaz gain, hezkuntza berriztatzeko lehentasun ildo batzuk markatu ditugu 2007-2013 urterako, web horrian eskegita daude eta argitaratu da daude. Aurrera egin nahi da Europar Batasunak 2010erako proposatutakoarekin. Halaber, Euskal Kurrikulum berria esari dugu, lehen hezkuntzako lehenengo zikloan eta DBH-ko lehenengo eta hirugarren kurtsoetan, ikasleek pertsona gisa eta gizarteko kide kritiko eta parte hartzaile gisa garatzeko behar dituzten gaitasunak eskura ditzaten. Ikuspegi horretatik, kurrikulumeko edukiek beste esan nahi bat hartzen dute. Horren ondorioz, Euskal Kurrikuluma ezartzearen ondorioz, aldatu egiten da irakaslearen zeregina. Metodologia berrien bitartez, ikasleek lan aktiboa egiten dute ikaskuntzan. Bestalde, hizkuntzei dagokienez, ebaluazio sistema berrian, Europako erreferentzia marko bateratuaren arabera ebaluatuko dira hizkuntzak. Horren barnean, ahozko hizkuntzaren ebaluazioa ere kontutan hartzekoa da. Horrek guztiak gauza bat berresten du. Gure ikastetxeetan beharrezkoa dela hizkuntzaren lanketari aurre egitea. Horren harira, ikastetxeek inguruko eta eskualdeko testuinguru soziolinguistikora egokitutako hizkuntza proiektuak egiten edota egiten jarraitzea da helburua. Hizkuntzen trataera bateratuari indar berezia eman nahi zaio edo eman nahi dugu. Honi jarraiki, beste helburu bat zera da. Hizkuntza edukien eta hizkuntza eskanpoko edukien sekuentziazioa adostua izatea. Hizkuntzen Europako erreferentzia markoaren printzipioekin bat eta azken zeregina berriz ondoko hau izango litzake. Hizkuntza irakasleen prestakuntza lanbide premia berrietara egokitzea. Lan hau oso importantea. Ikusten duzuenez, aurreten dugun lana ez da batere makala. Esana esan da, jardunaldi hauek prestakuntzarako balio izatea da helburua. Ikastetxeetan gai multzo honen inguruko gogo eta bultzatzea ere komeni da noski. Ahozko jardunari behar duen lekua eman nahi diozue hori ezin egin liteke irakasleen eta ikastetxeen parte hartzea zuzena gabe. Eta hona hemen Andoni Egainak
ahozkotasunaren inguruan esaten duena. Pertsonen arteko komunikazioa ahozko adierazpideen bitartez gauzatzen da gehienean. Azken boladan ordea, adierazkortasuna galdu dugu. Ez gara gai, esan nahi dugun ura hartzailearengan eraginik izateko moduan izateko. Badirudi gainera, ez zaigula askorik azola esain indarraren galera. Ahozkotasunaren bigarren aroan bizi gara. Telebista, irrati, telefono mezu. Gero eta beharrezkoagoa da ahozko hizkera ongi menderatzea eta paradoxikoki oraintzeari zaigu gehien pobretzen. Nonik gainak esaten diguna kontutan hartzen badugu, ahozkoa lantzeari gogor ekin behar diogu eta gure eskuetan dagoena egin. Eseri, hitzegin, adostu eta azken finean ilusioa jarri, ilusioarekin fruituak ikusiko ditugu eta. Egun on, buenos días. Muchas gracias. Buenos días, Koldo. Muchas gracias, Maite, por la invitación. Tendría que estar aquí el seguro, baina azken orduko arazoak direla eta ezin izan da hemen egon, ezin izan da ona etorri, bueno, pero nos transmito los saludos de su parte. Todos los años, en las jornadas que son las octavas jornadas ya, ¿no? La octava edición de las jornadas, todos los años tratáis un tema relacionado con la educación, como no podía ser de otra forma, y sobre todo relacionado con el tema con las lenguas. Este año el tema que vais a tratar en estos próximos días será la ahozkotasuna. Decía en euskera que estamos en unos años de cambio. Este año hemos publicado y hemos desarrollado los principios fundamentales de innovación. Hemos puesto en marcha el nuevo currículo, lo que supone una nueva metodología, lo que exige una formación por parte de los profesores. Y claro, vosotros aquí tenéis muchas cosas que decir y muchas cosas que hacer. Y yo os agradezco el esfuerzo, la labor que venís realizando en los últimos años. Y os pido y os animo a que sigáis trabajando, si puede ser, por lo menos de la misma forma, si puede ser más. Por otro lado, ahí está el marco unificado de las lenguas, el marco europeo unificado de las lenguas. Eso nos exige una acomodación, nos exige que evaluemos y nos exige ponernos al día. Yo solamente quiero terminar deseándoos que estas jornadas que van a tener lugar hoy y mañana sean fructíferas consigamos impulsar el sistema educativo vasco y hacer que sea cada vez mejor. Muchas gracias y aurrera. Empezamos, ya botamos el barco y adelante. Es que ricasco, Koldo, es que ricasco, Pedro. Urrengo.